Eta amaitzeko, zatiki algebraikoen arteko zatiketak. Beno, aurrekoak bezala, zatiki arruntak zatitzeko prozedura bera erabiliko dugu zatiki algebraikoetan, bai? Horan, guazen errepasatzea, zatiki arruntekin nola egiten genituen zatiketak, eta horrela gero, prozedura berdina aplikatuko dugu zatiki algebraikoetan, bai? Orduan, lehenengo adibide horretan, hor daukagun bi zatiki horrek zatitzen daude, eta gogoratzen bazarete, egiten genuena zen biderketa gurutzatua, bai? Alegia, 3 bider 4 hause goian jartzen nuen, beraz 3 bider 4 12 goian, eta azpikaldean beste gurutzea, bai? 5 bider 2 10 jartzen genuen behan, bai? Eta ondoren, beti bezala, zatikia simplifika badaiteke, simplifikatu behar da. Beraz, kasu honetan, zati bi egin dezaket goian eta behan, 12 zati bi 6, eta 10 zati bi 5. Hau zilitzateke, bi zatiki horien arteko zatiketa, bai? Bale, zatiki algebraikoekin prozedura bera. Orduan, lehenengo biderkatuko dugu gurutzean x berbi hau 5x honekin, beraz goian geratuko litzaidake 5x bider, x berbi bider 5x, eta behan, geratuko litzaidake 5x gehi 10 bider bi, geratuko litzaidake 2 bider 5x gehi 10, bai? Bale, behin biderketa eginda, goikoak eta bekoak faktorizatu edo biderkatu beharko ditut. Goian, zenbakia bakarra denez 5 geratuko litzaidake eta x bider x berbi, x ber 3 ekiko nuke goian. Eta behan, fijatzen bazarete, biko horretaz aparte, parentesi arteko honetan, bai, hemen, faktore komun bat atera dezaket, bai, 5x gehi 10 bigai horien artean 5, zenbakia aman komunean daukate biek, eta lehenengo batu gaian geratuko litzaidake x bakarrik, eta bigarren batu gaian 10 zati 5, 2. Orain bai, daukat goiko eta bekoa faktorizatuta, eta orain, egin barko duguna izango da, zoze simplifika badaiteke, simplifikatu eta kasu honetan, goian 5 bat daukat, eta behan beste 5eko bat, bai, beraz hori simplifika dezaket. Orduan emaitza, honelase geratuko litzaidake, x berri 3 zati 2 bider x gehi 2. Ikusita gehiago ezin dudala simplifikatu, bai, eragingo dut beko partea, zegoian ezin dut eragin, pizkatxo bat, era trinkoago baten usteko emaitza, bai. Bi hori biderkatzen dagoenez x eta 2, biderketa hori egingo dut, bai. 2x gehi 4. Hau zilitzateke, bigarren adibide honen emaitza beraz. Eta hirugarren bat egingo dugu, bale? Hemen ere, biderketa gurutzatu x berri 3 hau, bider hause guztia goian, geratuko litzaidake x berri 3, bider 2, bider x gehi bat, hause goian, eta behan, x berbiken bat biderkatuko dut x-ekin. Beraz, geratuko litzaidake x berbiken bat bider x. Hauxe behan, bai? Bale. Orain, beti begiratu behar dugu simplifikatu daiteke, baina lehenago faktorizatuko dugu, bai? Zozer faktorizatu daiteke lehenago, bai? Orduan, goiko aldean dena faktorizatuta dagoenez, asterik gabe ordenatuko dut, bai? Zenbakia guztan zait lehenengo jartzea, gero dauden x-ak, eta gero holako batu gaiak, bai? Bale, ordenatu dut goikoa. Eta bekaldean, x-a horretik jarriko dut, eta hemen, fijatzen bazarete, zati hau, x berbiken bat, zati hori identitate bat da, bai? Hain zuzen, lehenengoaren karratuaken bigarrenaren karratua. Eta hori daukagunean zer identitate zen? Goratzen bazarete, a karratu, b karratu zen, neukanean a gehi b, bider a ken b. Beraz, jarriko dut, a karratu baldin bada x berri, badakit a dela x, eta b baldin bada bat, b berbi baldin bada bat, badakit ere b dela bat, beraz geratuko zait x gehi bat, bider x ken bat.
eta hola zeukiko nukeia beko guztia faktorizatuta. Eta orain bai, simplifikatu daitekena, simplifikatuko dut. Zenbakiak, goian, zenbaki bakarra, beraz, biko ezingo du simplifikatu, baina xak bai. Hemen behan, x bat, goiko x batekin joaten denez, goian hiru nituenez geratuko zizkit bi, eta beste pakete hau, x gehi bat hau, hemengo x gehi bat honekin joango litzaidake, eta orduan, emaitza moduan, geratuko zait, bi goian, bider x ber bi, eta behan, x ken bat. Hau izango litzateke, azkenengo emaitza, bai? Vale. Holaxe. Egingo lirateke, zatiki algebraikoen arteko zatiketak. Behin zatiketa eginda, beti bezala, simplifikatu, lehenengo faktorizatu, gero simplifikatu. Bai? Azken finean, denbora guztian prozedura bera egitea.